Beno, bideo honetan hasiko gara gorputz geometrikoen volumena kalkulatzen. Lehenengo eta behin ikasiko dugu Cavalieriren printzipioa zer den. Bueno, bi gorputzek altuera bera badute eta euren oinarrien paraleloak diren planoetatik ebakitzean azelera bereko irudiak lortzen baditugu, orduan gorputz horiek volumen bera dute. Zer esan nahi du honek? Baldin baditugu gorputz geometrikoek desberdinak. Bai, adibidez, hiru hauek desberdinak dira. Edo hiru hauek desberdinak dira, edo bi hauek desberdinak dira. Baina mozten baldin badu edo sei lekutik, hiru hauek mozten baldin badu sei lekutik, lortzen duguna da zirkuluak, bai? Zirkulak. Oinarrian paraleloak diren ebaketak, zirkulak. Hemen, izar moduko hauek mozterakoan lortzen dugu. Eta hemen lortzen dugu karratu bat eta zirkulu bat. Mozketa horiek azelera berdina baldin badute, hemen hiru zirkuluak azelera berdina baldin badute, hemen hiru mosketak azelera berdina baldin badute eta hemen karratua edo zirkula azelera bera baldin badute, printzipio honek esaten du, orduan, bi korpus geometriko hauek volumen bera dute, edo hirurak, hiru zilindro hauek volumen bera dute, edo hiru korpus geometriko hauek ere volumen berdina dute. Zergatik, altuera berdinekoak direlako, eta mosterakoan oinarriaren paraleloek diren ebaketak egiterakoan azelera berdineko irudiak lortzen dugulako. Behin printzipio hori ikusita, ikasiko dugu ja leheneko gorputz geometrikoaren volumena, prismaren volumena, edozein prismaren volumena, bai zuzena, bai zeiarra. Kontutan izan behar dugu, oinarria eta altuera, bai, oinarria eta altuera. Volumena, azken finean zer da prisma bat, oinarria irudi bat dela, altuera, volumena izango da, B, berdin, oinarriaren azalera, bider altuera, prismaren altuera. Kasu honetan zuzena baldin bada perpendikular den hau, edo kasu honetan oinarrien arteko distantzia, altuera. Orduan volumena, oinarriaren azalera, bider altuera. Bai, gero prismaren arabera, oinarrien azalera desberdin izango da. Ezaguna baldin bada, horren ezagunaren azalera, bider altuera. Oinarria karratu baldin bada, karratuaren azalera, bider altuera. Bai, formula hau ikasi behar dugu eta gero aplikatu. Gogoratu, volumena, oinarriaren azalera, bider altuera. Beno, ikus dezagun adibide bat. Prisma hexagonal baten aldeak 30 zentimetro neurtzen du eta prismaren altuerak metro bat neurtzen du. Zein da prismaren volumena? Ematen digute oinarriaren aldea 30 zentimetro eta oinarria hexagono bat dela eta prismaren altuera metro bat. Bueno, marrazki egiten dugu, prisma hexagonal bat, altuera marrazten dugu, metro bat, oinarria marrazten dugu baitere, aldea 30 zentimetro, zentimetrotan dagoenez, altuera ere jartzen dugu metro bat 100 zentimetro. Eta oinarriaren marrazten dugu. Eta eskatzen digute volumena. Gogoratu formula. Volumena da oinarriaren azalera, bider altuera. Gogoratu oinarriaren azalera. Hexagono baten azalera. Formula da perimetro, bider apotema, zati bi. Bueno, hexagono batenez, aldea da 30. Eta hexagono batenez ere erradioa, zentrotik epin bateraino dagoen distantzia, aldearen berdina da 30 zentimetro. Hau da aldearen erdia, 15 zentimetro, 30 zati bi, eta apotema da hau, zatitxo hau. Hori da kalkulatu behar duguna Pitagorasekin, oinarriaren azalea kalkulatzeko, perimetro bider apotema, zati bi. Apotema beharko dugu. Pitagorasekin kalkulatzen dugu apotema. Gogoratu orduan Pitagoras, hemen daukagu triangelu zuzena, 30 da angelu hipotenusa, angelu zuzenaren kontrako aldea, hipotenusa, 15 da kateto bat, eta zatitxo hau apotema da beste katetua. Orduan, Pitagoras da A berbi, berdin, B berbi, gehi C berbi. Orduan, hipotenusa, 30 berbi, berdin, kateto bat, 15 berbi, gehi beste katetua C berbi. Hau da, C da gure apotema. Karratuak egiten ditugu, 30 berbi bederatziehun, berdin 15 berbi 225, gehi C berbi. Orain 225 beste aldera pasatzen dugu kentzen. Hau da, bederatziehun ken 225 berdin C berbi. Kenketa egiten dugu, bederatziehun ken 225 675 berdin C berbi. Eta karratua kentzen dugu beste aldean erro karratua jartzen. Orduan C izango da, 675 ten erro karratua. Kalkulagailuarek ere egiten dugu eta positiboa den emaitza hartzen dugu. Orduan, C da 25,88 zentimetro. Hori da oinarriaren apotema, ezagonaren apotema. Horrela, ja kalkulatu dezakegu oinarriaren azalera, bai?
Oinarriaren azalera, berdin, formula. Hemen aplikatu beharko dugu formula. Ezagono baten formula. Perimetroa bider apotema, zati bi. Hau da, perimetroa aldea da, 30 zentimetro. Bider, 6 alde ditu. 30 bider 6, hori da perimetroa. Bider apotema, 25,88 zati bi. Hau da, 180, bider 25,88 zati bi. Biderketa egiten balin badugu, 4.676,4 zati bi. Hau da, berdin, zatiketa egiten balin badugu, 2.678,2 zentimetro karratu. Hori da, oinarriaren azalera. Orain ja, volumena kalkulatuko dugu. Orduan, volumena, berdin, formula aplikatuta, oinarriaren azalera, 2.678,2 bider, altuera, 100 zentimetro. Berdin, 233.820 zentimetro kubiko. Hau da, zentimetro kubikoetan eman da. Erantzun egokiena, dezimetro kubikoetan ematen balin badu, 3 zifra martara kokatzen dugu eskerraldera, edo taula erabiltzen dugu, 233,82 dezimetro kubikoa. Eta litrotan eskatuz gero, dezimetro kubiko bat litro bat denez, kantitate berdina litrotan, 233,82 litro. Erantzunak atxonetan izan daiteke hau edo hau, baina litrotan eskatzen balin badu, litrotan pasatzen dugu lehenengo dezimetro kubikora, eta gero ja, kantitate berdina litroarekin. Agur.